Menpekotasuna ezaugarri nagusi bat du eta hori da kontrola galtzen duzula, zure jarreraren kontrola galtzen duzula eta ezin duzula erabaki sustantzia horrekin edo jarrera jokabide horrekin egin nahi duzuna. Beste aldetik, faktore anitzekoa dira menpekotasunak. Inoiz ezin dugu esan faktore bat garatzen duela menpekotasun bat, baizik eta faktore asko. Arlo desberdinakoak, faktore psikologikoak, faktore sozialak, faktore familiarrak eta guztiek elkarrekin egiten dute menpekotasun bat garatzea edo ez. Lehen esan dudan bezala, menpekotasuna faktore anitzikoa da. Orduan, ezin aurretik izan ditugun esperientziak edo daukagun estruktura pertsonala, psikologikoa, eragina du olako egoerei aurre egiteko. Ez da zenbat kontsumitzen dugun edo noiz bakarrik eragina duena, baizik eta nola garen, nola gauden, zen momentuan gauden bizitzan, orduan, esperientzia txarrak izan badituzu, zure estruktura nori dago, edo zure esperientzia nori badago, eta horrek ere eragina izango du modu txarrean. Guretzat ezinbestekoa da trastorno horiek edo gaixotasun horiek diagnostikatzea eta ezagutzea. Ezin dugu berdin tratatu eskizofrenia bat duen pertsona edo osasun mentala osasuntsua duen pertsona bat. Helburua berdina da, bera berreskuratu behar du bere bizitza eta gai izan behar da bere egunerokotasuna kudeatzeko, baino teknikak edo exigentzia ezberdina izan behar da. Laguntza integrala oso ondo dago esana, gure ikuspuntutik ez dira alderdi psikologikoak edo bakarrik landu behar dira dena batera, alderdi psikologikoak, alderdi sozialak, oso garrantzitsua da, arlo guztiak landu behar dira. Berez ez dago olako atal berezi bat edo psikologikoa bakarrik landu beharra. Menpekotasuna bat kudeatzeko edo ondo joateko ez dago rezeta magikorik. Orduan, bakoitzarekin egin behar dugu lan desberdina. Horrela, ikusi behar dugu menpekotasuna momentuan eta iraganean izan duen funtzioa, kontsumo horrek edo joera horrek duen funtzioa pertsona bakoitzan. Orduan, ikusten baldin badugu zertarako erabiltzen duen edo zertan laguntzen dion pertsona bakoitzari, hori da landu behar duguna. Adibide moduan esan nahi dut, adibidez norbaitek erabiltzen baldin badu sustantzia bat, harreman sozialak edo izateko, hori da landu behar duguna. Uzten baldin badu kontsumoa, baina jarraitzen baldin badu arazo hori berriro bueltatuko da kontsumora. Beraz, pertsona bakoitzean estrategia eta teknika desberdinak erabili behar dira. Hezkuntza aldetik lan bikaina dugu aurretik. Prebentzioa oso garrantzitsua da. Gaur egun ikusten duguna, lehen aipatu dut baita ere, gure kulturan ohitura gero eta gehiago dago kontsumitzeko aisialdian kontsumoa dago, hor ikusi dezakegu erraz alkoholarekin, baina baita ere ikusten dugu kalamuarekin, ikusten dugu beste kontsumoak gero eta gehiago onartzen direla baita ere. Orduan, arazo bat dugu aurretik, ez da bakarrik gazteriaren arazoa, helduen arazoa ere dago hor, gu gara gazteen eredua, helduak eredua gara, eta gure aisian ere dago kontsumoa, beraz, hezkuntza egin behar da, beti bezala familiatik, eskolatik, instituzioetatik baita ere, guztiak lan egin beharko genuke, prebentzioa hezkuntzan, berandu goaz. Ikusi behar duguna da, adikzioaren gain balago beste trastornoren bat edo beste gaixotasunen bat. Biak baldin badaude, inoiz ez dakigu zein den lehenago zein den bigarrena, baina bai badakigu bata besteari ez diola laguntzen. Orduan jakin behar dugu beste arazoa duen eta bi arazoak landu behar dira modu berean, aldi berean. Bi gauza garrantzitsu daude terapia batean. Alde batetik lehen aipatu dudana, nola ikusi behar dugu pertsona bakoitzean ze arazo dagoen adikzioaren atzean eta hori landu behar dugu.
eta betetzen duen funtzioa eta hori landu bai. Beste aldetik dago berriro erortzeko edo prebentzioa. Ez erortzeko prebentzioa egin behar dugu. Horretarako egiten duguna da, beraiek ohitura bat dute leku askoetan edo egoera askotan kontsumitzeko. Beraz, egin behar duguna da, ikusi ze egoeratan kontsumitzen duen eta entrenamendu bat egin egoera horietan, egoera horiei aurre egiteko kontsumitu gabe edo jokatu gabe edo menpekotasuna hori garatu gabe. Portaera aldatzea pertsona guztientzako zaila da, guretzako baita ere zaila da. Ohituta gaude modu batean gauzak egiten eta orduan aldatzea kostatu egiten zaigu. Beraz, mendekotasuna duten pertsonei baita ere kostatzen zaie. Gauza asko aldatu behar dituzte, ez da bakarrik kontsumoa edo jokabide hori ustea, baizik eta bere bizitzan gauza asko aldatu behar dituzte, ohitura asko aldatu behar dituzte, batzutan aizialean egin behar dituzten gauzak aldatu behar dituzte, pertsona batzutan baita ere aldatu behar dituzte, beraz aldaketa funtsezkoa da, zaila da, baina pertsona guztia dugu aldatzeko gaitasuna, eta hauek erakusten dute, pertsona hauek erakusten dute hori. Menpekotasun bat ez da garatzen egun batean, ez urte batean. Beraz, pertsonak badarama jokabide horrekin urte nahiko. Horrek esan nahi du, eta beste aldetik horrek eragiten du bizitzako arlo guztietan eragina izatea. Bai lanean, bai familian, bai lagunen artean, pertsonalki, beraz, pertsona bat gugana etortzen denean autoestima oso gutxi dauka, oso gaizki dago, ze bere bizitza osoa dago nahiko gaizki. Orduan, hori lantzen dugun heinean eta bizitza berreskuratzen duen heinean, lana berreskuratzen duen heinean, aukera duenean harremanak berriro izateko modu osasuntsuan, horrek eragiten du autoestima berriro ere igotzea. Erronka asko dituzte eta zailtasun asko dituzte menpekotasunak dutenak. Alde batetik, sozialki ez dago ondo ikusita oraindik, ez da gaixotasun bat izan, ez da horrela ikusten, eta horrek egiten du jendeak bizitzea errudutasuna eta lotxa duen arazoarengatik, hori zailtasun handia da. Beste aldetik adibidez, daukagun kulturarekin, alkoholarekin adibidez dagoen onarpena eta ondo ikusita dagoela, igual gehiago dago gaizki ikusita ez edateak adibidez. Orduan norbaitek utzi nahi baldin badu arazo bat duelako, zailtasun ederra du hor. Mendekotasun batean normala da, berriro erortzea, berriro kontsumitzea, hori prozesuaren baitan dago, ez da prozesu lineal bat, pertsona bat etortzen denean, nahiz eta hasieran ondo honeta kontsumoa edo jarrera hori, jokabide hori utzi, normala da berriro berrerortzea, eta hori kudeatzea normala da gure tratamenduan. Hortik ikasten dugu, beraiek ikasten dute hortik ze gertatu den ikusteko, ze indartu behar duten ikusteko, non eman den berriro erortzea, eta hori berriro entrenatu beharko dugu, ikusi behar dugu nola landu hurrengo batean ondo egiteko. Lehen aipatu dudan bezala, mendekotasuna oso arazo larria da, eta zaila da hori bizitza berreskuratzea. Hala eta guztiz ere, askotan entzuten dugu mendekotasuna betirako direla, eta jendea ez dela hortik ateratzen, baina badute gaitasun asko pertsonak, dituzte gaitasun asko, nahiz eta mendekotasuna bat izan, eta guk hemen egiten duguna da dituzten gaitasunak indartu. Beraiek ikusi behar dute dituzten gaitasun horiek indartu behar dituzte, eta horrek egiten du, resilientzia guztio badaukagu, baina guk laguntzen dugu beraiek ikustean eta bere jarrera edo bere puntu indartsuak garatzea. Oraindik ez da onartzen eta ez da ikusten gaixotasun bat bezala, baizik eta ez dakit nola esan bizio bat bezala edo zerbait horrela. Orduan jendeak horrek eragiten du inguruneak ez duela ulertzen, bere pertsonaren inguruneak ez du ulertzen zer gertatzen zaion, eta horrek
aldiz, eragiten du baita ere jendea ez etortzea tratamendu bila edo ez azaltzea duen arazoa izkutatzen dute, eta gero eta okerrago jartzen dira. Nola landu beharko, guk hartzen dugu pertsonalki etortzen direnekin, azaltzen gaixotasun badela, nola funtzionatzen duen, zer gertatzen zaien, baino sozialkin egin beharko genuke lan bat, ulertzeko, zer den olako arazo bat izatea. Aipatu dudan bezala, pertsona bat etortzen denean mendekotasun batekin oso gaizki dago, bere bizitzako arlo guztiak okertu dira, orokorrean, lana, familia, harreman sozialak, arlo psikologikoa, arlo guztiak daude gaizki. Orduan, hori lantzean, ez dut hitz egingo bakarrik psikologikoki, baizik eta arlo guztietatik landu behar dugu, eta hori berreskuratzea da kontsumoa utzi ondoren, jokabide utzi ondoren berreskuratzea gure bizitzako arloetan normaltasuna, hori da aurrerapena. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.